Denez, gaur zandia daik, zolok izte izatea. Euskaldunok bagara. Bai? Berez. Ja, euskera segite arren. Begira. Lekuku ezain du, geure inguru ezain du, horrekia berez dakar. Eta miluzen zer esango dugu. Guztia berrera biltzen dugu, orduen, askoz gehiago. Zarantari gabe. Saio berdea ingo dugu aurrere. Bai, laranja apur batekin. Baitare. Kolore apur batekin. Kolore asko, miluzen. Ongietorri, miluzen aneskak, zen moduz? Gerrik asko, ondo. Aina garantza, irugarren saioa, gurekin, 189 €. Bai. Eta garrantzitsuena, ze ondo gauzen, dagoetera. Oso gustora. Ze ondo pasatzen nahi gean. Bai, ez da. Bai. Eta gauro ze plan ederdakun, bat egiteko hemen. Bai. Ongietorri, neskak. Utsik egin gabe. Hori da, plan ederra, josuta unas egin daukaguna ere, bigarren saioa, eixo motilak. Alegitik, iritsi eta finalera zuzenean, 167 € dagoeneko pilatuak dituzelako. Esan dut josuk, diruarekin auto bat erosi nahi lukela. Bueno, asko gehiago irabazi beharko eta auto erosteko. Asko uste nuen auto asko erosin ezen dituela. Diru gehiago pilatuta. Bai, zakue hori bazte bat dugu. Fitxatuta daukagu marka modeloren bat konkretuki? Bueno, furgon eta txikin bat, marka baino gen konkretu ez dakit. Vale, gero egun ematean ero marka egin harremanean jarri nahiko bat zenut, deialdia egin, esponsorrak eta bilatzen dituzula. Eta bestetik, Unax, DJ Naza, esaten genuen dago, DJ Naza, Naza, jau da, Unax, Naza bal? Oske. DJ Naza, horti dator, noski? Bai, NASA-tik, bai. NASA, NASA. Astronomia, NASA. Claro, superplaneta zalen, zararako. Alegitik bi izar, sorte hon mutilak. Eriasko. Bueno, neskak, ze ondo, etorri zegin lan, agora espaldiko zelan zauz. Ondo, nerviosa pixkat, baina ondo. Ondo, nagoela ondarrutik. Ezagutzen gara alkar, bestak beste, bueno, ba, arraunlari izan dako, ibiltzen zara, oran? Ea, izan dako. On gazte txukin, baina... Etornaten edo? Bai, baina nik lagata ja. Ja, gazte txukin bakarri. Baina aginduak ematen jarraitzen duzu. Bueno, bai, edo eurak neuri, on gazte txukin, gazte txukin nauzisak imaino, fleksibliago. Leire, ongietarri. Kaixo. Nondik ezagutzen zari, eh? Pues txikitatik, bai, labastidan pasatzen ditugu darak, eta... Dandik, bai. Eta zeinen, aizatzei behia, etortzeko, no? Neria. Aizan do, Leire. Bai, bai, bai. Bai, aur du nao, eta antoju moduan, pixka. Ai, etortzen do. Irurak etorrizarete. Oh, zer maleta. Zerondo, edertu, bantoku... Eta noizko edo bakigu edo... Laizzer. Azteak, ze, aztetak ondatu behar da. Laizzer? Bai, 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 zain beste gehiatzen. Bueno, eutxi orduan. Bai, bai, bai. Eusen zamehar da. Zeo, hori, guretzat, Leire, zure antojuetako bat gehu izatie. Ongietarri neskak! Segulako gombidatuak, segulako saioak, ekologista, berdea, eta zora garria. Mi luze, aztera doa! Aze, pareak. Bueno, itxasargiak, zer leku ederrak? Bai. Bizitatzeko berez. Poetikoak baita ere. Bai, dargize itxasontziak esgaltzeko eta intxinarotik datozenak. Ondo, gau ez eta egunez, bertan egoteko lekuanak. Baita ere. Klaro, bermien badau, itxasargi bat esate baterako. Zer joaten dira maitaleak eta egun? Bai, orduen... Izan zaratu, ilaski segula? Bai, orduen, Ainhoa Arantza, itxasargiekin egingo dugu jolaz. Zorain gero, jakin egut, ilaski. Nordu Maira? Ainhoa. Ardelekoe, Ainhoa bezedez. Bai. Itxasargiak, ze herritan, ze tokitan, dauzen, kokatu beharko. Venga, sorte egon, guazen, denpora. Matxitxako? Bermeon. Han. Galea? Ondarribin. Ez. Jiger? Bota lantza. Pasaian. Kontuz. Zokoa? Ziburun. Kain. Santa Barbara? Getxon. Ez kontuz, iruakatz. Ezkena ba, Ainhoa? Gal... Galea pasaian. Itxas argi asko, baina argi gehiagir ez. Bueno, bi azkenean, ondo kokatu ditugu, zoko aziburun, eta matxitxako bermio. Bai. Hala joan zinelako. Bai. Bi, omen daude gainera, bi itxas argi, bi eben. Zarra eta barriz, Hori da, zarrena, 1842an eraikia gainera. Falta itzaizkiguna kortik aurrera, plata itxas argia pasaian, Iger izeneko Hondarribian, Galea Getxon, eta Santa Barbara Donibane Loizunen. Jarrai dezagun argiari segika, momentuz, bi zuzen erantzun da, 20 puntu, bikote. Historioa zein den, baina gure birraitona ibili izan eraikitzen. Bai? Bai, jakin beharko neuke horra itxi guztatu, igual niri horren beste itxasargiak beba, igual familitik etorriko. Tradizioa garraiki, ez da, bai. Josu Nats, ez egun txanda izango da, badaude
herri izara duten auzo batzuk, ofizialki ez dira herriak, baina pentsatzen dute baietz, eurek eta sentitzen dira. Tolos alboan ibarra esaterako. Nordu maira? Ni jugunez. Josu hartu leku mesedez. Hori zegoen arteko txista izan da, ez da? Tolosa di publikoa gaur! Ego dizela! Josu! Bagaur gaurkoz, leku hauek auzo direnak, izaera berezi horretakoek, zer herritan dauden? Lotu beharko, guazen denpora. Igeldo. Donosti. Sonda. Itziar. Deba. Bai. Ereñotzu. Arizkun. Ez. Nuarbe. Arizkun. Ez ere? Aizu? Ereñotzu. Hernani. Bai, hori bai. Bozate. Azpeitia. Kontuz, iruagatz. Bai, Josu. Abetxuku. Artu leku dut zimatzez. Nuarbetarrek esango dute Azpeitian, motel. Bai, Azpeitian, sokatira taldea ere famatu dautelako. Igeldo Donostian ondo kokatu dugu, Itziar eta Deba ere bai. Ereñotzu edo Iñatzu, beraien esanetan Hernaniko auzoa. Solano, ez da? Bai, eta beste, eta musika estudio, jatetxe zoragarriak bertan, leku interesgarria. Abetxuko Gasteizen dagoen auzoa, eta Bozate zen Arizkungoa. Azkenean, bueno, hiru sartu dira, 30! Ondo! Leku zoragarria Bozate, bai, historian nagozik eta lotuta. Ondo, nagore Leire. Bai. Leire, lelauko metxue? Bai. Marrazki bizitutan izeko edo basari, eh? Marrazki bizeidunetan adituak. Ez asko. Ametik aurrera ikusiko zuia, bai batak eta bai bestiek. Nordu maira? Ni. Artu leku eleiro mesedez. Marrazki bizeidunetako pertsonaiekin egingo dugu jolaz. Nagore? Bakotxaren kolorie. Zein dan. Asmatu beharko. Venga, baiet. Guazen, denpara. Kalimero. Beltza. Bai. Potxokiak. Urdina. Garfil. Laranja. Bai. Patrick Izarra. Arroxa. Bai. Bob Belaki. Berdea. Muka Muka. Berdea. Bob Belaki. Horia. Aupa! Hori bai! Egal, itzulpena gatik izango da. Baina, Bob Belaki. Bob Esponja. Jo, Ondarrun. Bai, bai. Bob Esponji. Bob Esponji. Bale, nik genuen esan nahi, bai, Bob Esponja, horia delako. Eta Patrick Izarra. Yo, Don Patrizio ere. Bere laguna, bai, bai, arrosa, bai. Asmatu duzu. Bai, bai, bai. Asmatu duzu. Eskerrak, eskerrak. Elma batzuk. Leire, ikusiko zuela. Bai, eta hemen gaurera besterik ez. Muka Muka, dinosauro txiki maitagarria, berdea. Bai, Muka Muka esaten zuen etengabe honek. Kalimero Beltza, txita horien familia batean. Beltza, aioa. Potxokiak urdinak eta Garfield. Laranja, eta zuek Garfield bezala, puntuak, lasainak, denak irentxita. 60 puntu! Osondo! Zara barri! Ea ba, hasi gara eta... Desoreka puntu bat ere bai, markagailuetan. Honik buelta marra dago, Ainhoa eta Arantza. Nordo amaira? Ni. Ainhoa, osondo hartu lekua ba. Eta ea, bestaldetik Arantzak ere. Aproposamena botatzen dituen, lau kontzeptuen bila. Oazen, denbora. Imintzio kasita. Lekua. Piztina. Igeri lekua. Bai. Zero. Gimnasia. Museau. Igeri isan. Onda ari da? Gantza? Bai, ba? Zertan ari da? Pelota? Marrazu da! Marrazki! Marrazu, marrazu! Erraketa. Pala. Pala, bai. Oso no marrazuta. Beste marrazi bat orain. Arantza, zer da hori? Badalena bat. Nio. Kandaua, kandaua. Ez. Ez. Boltza, boltza bat.
Bai. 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 Poltza zorroa ondo, bai. A ver. Hau, imintziona, Cristina osondo. Cristinako, a ver. Txapela ire luzia. Eskondu, eskondu, eskongaia, erastuna, dibortzio. Bai. Kain! Eta, pena izan da, lehenbiziko aurrena, igerik eta sinkronizatua zelako. Hori, zinitan itzakin akorda. Hau, ikusi duzu. Ba, ba, no, ikusi dut. Aritu azara segula inoa? Ni? Ni? Nola? Dibortziatu abai? Ez. Momentu zez. Pagakigu, dibortziatzen denean zer egingo duen, eh? Bai, bai, nik, neuke nahiko bez, hagin aurren neuki. Ba! Abukatu da! Oso ondo, neska, giruro gehi puntu zua marka gaiura. Mikain. Ondo! Josu eta Unax, edo izen artistikoen arabera, Josu... Pong? Ping! Ez, ping! Ping, gau, lebarkatu, ba. Josu, ping! Pingponean aritzen delako, eta DJ... DJ Naza. DJ Naza, zalantzari gabe. Nazarekin lotura daukana. Baita ere? Bai. Eta pingek hartuko guleku okrefa gara, osondo, Josu. Bazen, Josu, ping! Pingpona hau ere, eh? Batek inizioak egin, besteak bueltan asmatu, ea lo kontzeptuak asmatzen ditugun. Bazen, ba... Demora! Marrazi batekin hasita. Unax. Ondo? Ikusten da hor? Ah, saskibaloia. Saskibaloiko zestoa. Begira? Fuen saskibaloi zelaia. Bai, kantxa. Bai, kantxa. Bai, kantxa. Ea ba. Beste marrazi bat. Zera, hau, Europa. Hau. A, Frantzia. Bikain! Eta, ea, imintzioka, bai osu? Txanoa, ostra, pasa montaina za, pues... Ez? Txanoa, txapela, kaskoa... Bero. Kapa. Bero, beloa. Bai. Beloa, oso da. Errepidea. Paretak. Bidea, bide zidorra, pasoa, atea. Ez. Ba? Bantza... Gota, gota, unax! Paretak, ez esan dut, bidea, pasilloa. Bai! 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 Venga, venga! Bai! Bide inaza! Ondo! Uztut, DJ-a denez, nahi eta egin duela, ikusi du publikoa pixka ditzali da ezan. Oazen hau altxatzen, azte segundoan. Ei, mutilek, laure, laro gai fondo! Ondo! Beste, beste, legitan agore, bai, ez da? Bai, bai. Ondo, ia? Zari, eh? Zio zer reitzen? Bai, zio zer, ondo. Eta momentuz puntu guztiak ere pilatu dituzu, eh? Bai, momentuz. Jarrai dezagun horrela, nor gartuko du lekua? Ni. Eirek, sondo? Eta nagore, osoro, bestaldean. Bueno, patroilan enda nahi baduzu. Zu proposamenak bota bintzat. Bai, a ber, a ber. Eta ea, portura hiltzen garen, hortxe lau kontzertuak, denbora. Jatekoa. Fideuk, bol bat, sopa, papilla, pure. Purea, oso ondo? Hotza, ikara, susta. Bai, beldurra ikara, oso ondo? Azkaitu ezen, marrazten. Pista bat, zelai bat, kantxa, zesta, balo zestako pista, o kantxa. Ez, urruti, nahore. Beste marrazio bat, ea honekin. Frontoia, etxea, ez? Ondo leire? Zer da hori? Nahore? Edifizio bat, betanak... Nio! Enuke edifizio hori nahi. Rubikeko kubo bat! Eta gero apala be... Bai. Besti zer? Apal bat.
Hala, bai, Rubikeko kubo egia da, pieza guztiak ere berdin margotzea, ez dela erraza. Bai. Igual aritu azaret, Rubik kubo horrekin? Ez da ere, erreferentzia falta ditza egun, tira. Osondo, bigaz, 40 puntos amarka gailura. Bueno, gustatu zait, beldurra Leirek, pa. Osondo egin du, eh? Osondo. Dinot, gure lagun teknikariak hemen Euskal Telebistan oso sensibleak direlako batez be mikrofonoak jartzen dizkigutenak, bai. Orduan da beti, kendu katie, kendu gero Leire etortzeko pla, pla. Oso, no? Ondo, bizitza horra dago. Ikaratu dira beraiek. Oso ondo Leire, ja zuten hil lagun betiko. Erdo, hitz eskutua, neskak. Bira, menaro harrak, estrategia pentsatzen, eta. Badu maira, Ainhoa. Ainhoa, gogoz, zauz? Bai. Gogoz? Bai. A ber. Ega ba. Gozen, denpera. Oioa. Arrauntza. Orokorra. Egaztiak. Bai. Ikain. Paso. Prakak. Bakeruak. Bai. Zora gari. Zaldia. Behorra. Bale. Wow. Paso. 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 Dantzan. Euskal. Molin Rouge. Bi itz. Artu lekue. Hola. Solita, Ainhoak esan du. Ea ez den nabaritzen izazitu dela. Molin eta Rux. Arrabatu note. Ez den erraza. Pena ez dela isil-isileken tokatu. Kabareta. Hori ikusiko genuke inintzioka, eh? Kabaretean batera eta bestera. Baina oso ondo, egazia bakeroa behorra. Iruro gai puntu! Primeran. Ulan Rux. Kuluz Lotrek. Ederto, kabareta bikain. Zondo, zondo. Itz eskutu ba. Josunas. Ikumanez. Artu leku mesedez. Unax, eta guazen, bion arteko superlagun min lotur hori erakusteko unea, guazen denpera. Paso. Idatzi, irakurri, ondo, kaligrafia. Oso, ondo. Kirola, saskaloia, praktika, entrenamendua, snork, entrenatzailea. Oso, ondo. Gozoa. Nazia, bestela, mikatza, bestela, gatza, erre, paso. Ai! Paso. Hor gauz? Sagarra. Sagardoa. Paso. Egaztia. Egan. Mokoa. Paso. Haundia. Perikitua. Ezaguna delako, alegiko, perikito moko handia. Desagertzeko arriskoan dagoena. Pena, eh? Garratza? Ja, ez, bai. Garratza izan ezik, bai. Ja, bai, bai. Laran jondoa, tira, zen erako kaligrafia eta zaila zen. Pelikanoa. Pelikanoa zen. Pelikanoa. Moko handia duena. Eta mokoan ekarri ditu garraioan. Berro gai puntu zuen zat. Zondo. Gare. Hori da egin behar dena, behitu ze lehiak idoran dago zen. Zuek beste horremeste, nortu maira. Leire, hartu leko mesedez. Bortxe, garrantzitzue banaka, joatea bestela txartzat, emongu? Pim-pam? Guazen, denpera? Paso. Paso. Lana. Baina horre? Zahartzaroan. Jubilatua. Bikain. Oso ondo. Sutea. Ura. Atera. Sutea. Bomberuak. Zuhiltzaileak. Paso. Kolorea. Gorria. Antzekoa. Arrosa. Antzekoa. Morea. Hartu leku lehira, mesedez. Antzekoa,
Baina ilunagoa. Ilun, ez, Espainetan da kubizok. Espainetan eukizu. Granatea. Bai. Bai. Itz hori galdu zaigu, ke artean, ke azelako bestea. Zutea, biztu dugu, zuhiltzaileak eta... Tira, jubileatua. Hori ondo menperatzen dugu eta zora garri. Hogei puntu zuen zantz. Zikote. Markagailuak, nola dauden. Begiratuko dugu. Ainoak eta Arantzak 140 puntu bildu dituzte Mendaron. Alegian, Josuk eta Unak 150. Ondarru Donostin, Nagorek eta Leire 120 puntu. Zer berdintu eta markagailuak. Oso. Triboren berbak, asmatu behar. Ia, ia. Ainoa zer. Bueno, bota. Aukerota zailau. Eh? Aukerota zailau. Dinot. Bueno, baina... Pruebas, prueba, pruebas, prueba egin behar. Venga, bota, nahi zu? Badator, lehenengo panela denfra. Jota utzi, akitu, garazin. Aundu. Zerga. Zerga, barkatu? Zerga. Ariela. Zurruta da tragoa amiku zen. Markatu esan berriro? Zurruta da tragoa amiku zen. Buru arindu. Jota utzi, akitu garazin. Ahundu. Zerga. Ariela. Zurruta da tragoa amiku zen. Istinga. Josu. Jota utzi, akitu garazin. Ahundu. Zerga. Ariela. Zurruta da tragoa amiku zen. Burka. Errebotearen garrantzia ezinbestekoa, berezekin markagailuak hain berdinduta dauden kasuetan. Josuk errebotean bi harrapatuta, 20 puntu! Josu Nas, bigarren taula. Josu, zeu hasi. Eutxi, guazten denfara. Luzatu, tiratu, legeition. Peinkekin. Amaieraren kontrakoa inoan. Asmenta. Ubela. Orbana. Burkoa edo almohada, arratian. Aburdikoa. Sosa, dirua. Birrotxa. Luzatu, tiratu, legeition. Peinkekin. Amaieraren kontrakoa inoan. Asmenta. Ubela. Orbana. Burkoa edo almohada, arratian. Aburdikoa. Sosa, dirua. Aizina. Nagore? Luztatu, tiratu lekeition. Zein kegin. Amaieraren kontrakoa inoan. Azmenta. Ubela. Urbana. Urreluma. Urreluma zen dira. Urreluma zen kontzertua. Eta urrea balio zuen hitza gainera, azkenen errebotean Nagorek hiru harrapatuta 30 puntu. Nagore Leire, zeukaz hasi? Hiru garren taula, Nagore, zeuk estrainatu, guazten denpara. Oioaren oioa, alara, bergaran. Takarra. Oioaren oioa, alara, bergaran. Aldaroa. Oioaren oioa, alara, bergaran. Karasa. Kokatu, jarri. Plazatu. Balantza. Aldaroa. Ahoz gora etzanda igerian, plentzian. Aratinik. Zakarra latza, lehintz gatzagan. Zakarra. Baba, mukia, zaran. Lertzoa. Liluratu, zoratu, orozkon. Birloratu. Bela! Eta... Guede erabat birloraturik, edo birloratuta Ainoaren erakustaldiarekin, taula hartu eta zuzen osatu, un puntu, bigote! Azkenien Mendaroko markagailuan, alegian, 170, 150, Nagore Leire. Ai! Azken segundotan, eta errebote bat tarteko, erabaki da, Nagore eta Leire bukatu da miluzeko... Asi bezalaxe, bukatu da zuen ibilbidea? Bai, bai, guztua. Bai, oso. Egindako arekin guztora baitzat. Bai, bai, oso ondo pasa deu, así que... Baize, askotan gertatzen gainera sekulako aldeaz galtzea, eta ez da lakorik izan. Azken segundon arte ez du ginelako hemen. Nervioso, nervioso piniro udanak, así que nartu. Horrekin ja guztora, konforme. Bai, sorte kontuak beba dauz lehiaretan. Alantzari gabe. Nagore zederra, zu berriro ikustie, Leire zederra elkarra zagutzie. Eta ondo bat horrela, eh? Bila, nimo, eskak. Errepasa ezagun orain
Zehazki, aurrera egin horretik, kale izenbegia. Eta zuk ezagutzen duzu esaterako pulmoni kalea? Ez. Pulmoni kalea. Pulmoni, non dago pulmoni? Usurbilen. Bueno, kontua da, ofizialki, irazu edo etxe beste kaleak direla, baina zer da kontua, tartean, zonalde horretan, haizeak gor jotzen duela, eta aipatu izan dute poteoa matema despistatuta, bate baino gehiagok pulmonia harrapatu izan duela. Horregatik, kale horri, zonalde horri, usurbilen deitzen diote pulmoni kalea. Honekin, baliatu nahi dugu, hauxe, aitzakia, zuei erronka bat, beste erronka bat luzatzeko, zuen herrietako kale izen txoko berezien ez izen, deitura extraofizial horiek guztiak, ezagutu nahi ditugulako, orduan, sare sozialen bidez noski, partekatu gurekin jarri harremanetan, eta guk hemen erakutsiko ditugu horrelakoak. Oso ondo, kontu zibili behar, orduen, eh? Baita, badezpa. Dinot. Bai, Tolosa madago tonto kalea esaterako. Eta? Nien aiz joaten. Ez dakizu? Ezin dut, ezin dut. Ba, ja, kontra esan bada. Ez dakizu? Hauek, baten bat ikusi dut nahizu. Igual, baten bat. Ondo? Bueno, ez da Euskal Herren, bai, benidorreko koño. Baita. Claro. Baina, bueno, Euskaldun ez zetetan. Koño, zube hemen, koño. Koño, koño. Koño, zuek hemen, zerotik hasiko. Bigarren fasera, sailkatuta. Mendaro alegia, buruz buruko interesgarria. Mendaron, alako izen berezirik edo? Izen ofiziala izan baina bestelako deitura bat duen txokorik? Oinitze, buru batzen, baina egon goa, zuze. Zango da, zerbait. Bialduko deu. Bale. Ondo, ondo. Horain ez zaudetelako beste zertan pentsatzeko. Ez hortako. Horain definizioak, eh? Zentrauta hode. Gaina zazu hortik atera, bestela komeriak izango dituguta. Bueno, ba, nahi duzen moduan, Aino, Arantza, ba, dozuenak. Denbora, hauntzaren umea. Antxumea. Bai, elkarren artean nola baita egituratuta dauden prozesuen multzoa. Sistema. Sistema. Gorputz genetikoan ematen den bat-bateko aldaketa. Aldaketa, genetikoa, mutazioa. Tale baten izenean beste toki batean ari den pertsona. Ordezkaria. Ondo, aristokraziarekin lotutako txakur arraza. Txakur arraza bat? Kanitxea. Kanitxea! Eta ogitarteko harina? Sanguitxa. Ikain! Zerbaitetan jartzen den ohartasuna, ardura. Zerbaitetan jartzen duzun ohartasuna, jarri, paratu. Arreta paratu! Bueno, ondo, ondo! Bost asmatu eta berrogeita mar puntu! Txalo batzu, gero, eh? Azarratu! Tontokalearen arekin pixka bat ez dut egiten. Baina ez dugu, bastotoa gara ez dugu txalori joko, broma zen, eh? Bitu, kanitxearen pentsamentuen egon nahi ni. Txakurrek eta etxiek, albada handizek. Ah. Bakotxi, albada. Beti ere, eh? Karo, gauze batzu, gerota handizero, gerota beto. Eta soka ere luzea. Ah, ondo. Josuta Unax. Hori bebai, hori bebai. Momentuz punturik ez. Bueno, ez duzuela aukerarek izan, puntuak eskuratzeko. Horain bai, eh? A ver, a ver. Badatuz definizioak. Danak. Danak. A ver. Bai? Saiatu behitzat, eh? Saiatu behitzat, eh? Guatzen, Debora. Arrokeriarik gabe, edo arrokeriarik gabea dena. Xumea. Xumea. Aukera hobetzat proposatzen den autua. Aukera hobetzat... Anti... Bai? Alternatiba. Alternatiba, bikain. Ninja adordoka honek zinta morea darama aurpegian. Donatello. Donatello, zondo, langile askok desio dutena. Erretiroa. Erretiroa! Eta irabazi asmorik gabeko elkartea? Fundazioa. Fundazioa, bikain. Margolariak bertan nahazten ditu pinturak. Panela. Paneta. Zaguna zaizu, eh? Paleta, hori bai. Norbaitek zer egin behar duzun esatea? Agindua. Agindua. Eta trikitiaren laguna? Panderoa. Bikain! Ura ahoratu eta eztarria txukuntzeko egiten da? Gargara. Gargara! Oli. Beste forma bat hartu? Eraldatu! Beste forma bat hartu. Ezan eta egin. Danak, benga bederatzi, laro eta marpuntu! Ondo!
Unax, Josu, fanak, ja, emetik. Bai, ez da? Fan kluba. Aitortu digute, egon direla noizbait DJ Nazaren saio batean. Benetan, bai, argituko dugu. Etorri gira, Laskorain ikastolatik, Ibarra, Tolosa, Andata, Irureko Gazeak, egon ditela. Irurako festetan karpan aritu zela pintxatzen eta bar, bat baino gehiago han omen zen. DJ ona? Naza? DJ Naza? Koste naiz. Hola, goa. Hola, esan ezker. Zure publikoa, Naza. Ondo, neskak aurre egin beharko honi. Bai. Ja, bat batean asko guratu dira, esteak, eh? Ez geako kiltzen. Aurre egin beharko fanklubari. Txalo bero bat ere, ere. Aina, Arantxa, eroglekikuek. Danak asmatzeko prez, eta lehenengo eba dator, neskak, denpora. Aurten ere iritsi da... Mondai. Bai? Zer gaiz hau? Mondai aurten ere iritsi da... Erantzunaren zati da? Mandei... Mandei... Berez ditasun bat? Nolakoa da? Mandei... Blu! Aztelen urdina, geneukan. Aztelen urdina ze kanta politxe, gita izena. Blue Monday. Esaten da, gaur urteko aztelenik tristeena. Eta ez kaude. Ez diuk arguik itxen hori eta ez geha konturan. Ez kabita oso triste guen, ez? Blue Monday izateko eta? Bai, bueno, bezkauz triste. Ez. Oain ez jarri triste, eh? Oin igual. Pospozi gaude, eh? Ondo, oin igual, ez asmatut eroglifikoa igual, baina bigarrena datorren ez, ez da pasatzen. Bigarrena, denpora. Ez nago ziur baina egingo dut... Bada espada. Bikain. Hala ba. Buda! Gu hori, arengatik ordezkatu bada, eta espatari teori de... Gaitxik ordezkatuta, bada espada, edertu. Blue Monday. Tokitan geratu da. Aia esaten Black Friday esautzen dugula, baina Blue Monday ez. Ja. Obeto. Ez gaituzte hainbeste... Obeto? Tirokatu, marketingetik eta... Bai, ez du, guztugu behar. Ondo, irugarren eroglifikoa, denpora. Erosi artilezko edo liozko... Galtzerdiak. Ez. Ez. Asko, lauki... Zenbat? Eun... Venga? Eunesko... Ez, irakurri. Eun? Eun... Euna. Bai, euna. Artille doriozko euna, tela hori behar genuen. Eunak. A. Eta zenbat egon dien, eun A genituen hor, oso ondo. Erdi iztripuz bezala, euna? Bai. Baina sartu da, eta balio du, eta birekin 60 puntu zuen. Hau ba. Zigara, dena asmatzen, ma asma ezagun dara. A ber, hola, segitzen. Zerto, eroglifikoa, mutilentzat, lehenengue, badator, denpora. Aprobetxatu hemen da eta... Merkealdia. Bale! Ondo! Bega, unaxiko duen, Merkel, eleke dute, Merke, la, al, dia. Ederto, Merkealdia, bikain. Diakoak fitxatu ditugunean. Aurreko nezen ditu nik usi, eh? Aurreko lan txiguen. Horain gure lagun minak, dira. Oso ondo, bigarren eroglifikoa, denpera. Teleskopioarekin ikusi dut. Saturno. Aupa! Satur! Eta Cervantesek ezetz, no. Saturno, erto. Ba altzen egiten DJ Naza astronomoa ere badela? Eta broma? Benetan? Saturno hori buruz, pare bat kontu? Eraztun oso poleia euskal. Eta bigarren handina da, la planeta guztitatik. Hoxe esagun. Eta, bueno, aber, satelitietan biztiagon daiteke, nura edo? Europa satelitean esaten nahi dira, kapa baten azpin bada. Hola, posible da. Gure gondaitek dela, posible da. Ondo. Ongi etorri, Teknopolizera. Benetan. Benetan, egite hauek, eh? Eta irugarren eroglifikoa Teknopolizen hau. Denbora. Ez litzateke zigortute egongo? Bart, Maia, Harry. Balu. Balu, edo. Irakurri egin behar genituen personaia, Parkinson, Maia, Erlea, Harry Potter eta Balu. Ederto, Bart, Maia, Jarri Balu,
Ba, zigortu barik egongo zan. Ze polita, eroglifikoa bera, eh? Ah, bai. Bakizu, etxean askok horrela txandakatze dituztela lanak eta mi luzen hau asmatzen baduzu, maianik, eta bestela zuk, eta alako dema polita daude. Zue txapeldun, gaur, zalantzari gabe. Ah, bai. Iru eroglifiko asmatuta, 80 puntu! Zirain. Ai, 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 esaldi bihurriak, bohatu zela. Urduri? Ez. Ez? Ah, bale. No bole. Bordua ni ere, ez? Bordua ni ere, zola zai? Ez bai, ez zu naiz ez. Nila zai? Bai. Kontu, zer gero barrutik eta... Abai, ez. Ez zela ondo, baina... Bueno, esaldi bihurriak. Ez dago nitaz hitz egin. Esaldi eraz baizik. Lehenbiziko antolatzeko txanda orain. Oazen eskak, Debora. China. China. Eta... Ez, China. China. Bai, China. Nagusiena? China? China da. Da. Nagusiena? Ez, China da. Ez, produktu. Ekoizlerik nagusiena. Ez, China da produktu... Onen. Onen. Ekoizlerik nagusiena. Nagusiena? Baina ezagunena Kaliforniakoa dira. Bai! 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 Toma. Bale! Enaiz errepikatzera sartuz, Baina sartu da. Gonkaren barruan, edertu? Ja. Aino, espreñetan igual hona zara, eh? Egin beharko genuke atletismora, Josu, tegun hor zegaz apuntatu. Uf, atletismora, espreñ bat ez egiten. Momentuz, ez. Kabareterako, agarri. Ai, ideia gustatu. No, no. No. Ea bogalak, badatu zeta, denbora. Ez du. Ez. Da. Da. Hauek baino. Ez da, a. Honek. O, atxeta gero beste bogalat, o. O. Ez da, o. Baina, segi... Oik, baino. Oiko. Oikoa? Oiek. Oiek, baino. Ez da oikoa? Ah, ez da oikoa, baino. Baina... Baina... Osagai... Osagai... Hori duten... Hori duten, bla, bla. Oikoa. Bale, ataskatu gara. Bai, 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 bai. Ez da oikoa. Abar mengeatu da. Ataskatzea, zuek ere. Bueno. Tarteka. Bueno, bizitza luzera da, eta badauz. Ataskatzeko momentu, bai, lasai hartu bide, zuek. Ataskatu da gero, aurrera segit, eilugarren asmatu. Bai? Guazen, denbora. Barrukoak. Garuna. Ez. Garunarena. Gure zurraren. Ez. Azalak. Azalak. Azalak du. Ez du. Azalak ez du. Ez du. Antzik. Azalak ez du. Gure zurraren antzik. Antzik. Baina garunarena. Bai. Bai, barrukoak. Bai, barrukoak. Bai, garunarena. Ez. Baina barrukoak garunarena bai. Ah. Arrastona, eh? Bai, bai, jazta. Bai, baki. Bai, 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 baki guzerran, eskarrik asko, eh? Hemen utzi nahi duzu edo? Ez. Puntua jokoan dago, eh? Ja, ja. Iba? Ea bokalak, denbora. Aren. Aren. Azal. Azal. Zatiak. Zati. Estaltzen. Zati. Zatik. Zatiek. Ek. Zatiek. Estaltzen dute, zagardotegiko mai. Zagardotegiko dago. Maia. Maia. Ba, sartu? Bakar... Otorduaren... Otorduaren. Ne, mutu geratu gara? Ja. Bai. Bat, hogeita mar. Aino Arantza. Bai. Txina da, produktu honen ekoizlerik nagusiena, baina ezagunenak Kaliforniakoak dira. Zeri buruz ari gara? Intxorrak. Intxorrak. Intxorrak, ikus dezagun. Oso ondo, intxaurrak! Oso ondo! Komodinen ezkaz! Oso onak! Aipatu izan dugu, mi luze on baten dietan ezinbestekoak. Intxaurrak. Abai, eh? Garunaren zat eta omega iru eta... Ah, ondo gustatu zait intxorra. Intxorra? Zue pe bai. Gupe bai. Bai, intxorrak. Erto. Eta alegin? Intxaurrak. Eta kopetarekin? Buskatu. Txikitu. El korteo. Josu, pinpon pala horre dukita. Ondo, ondo. Ondo, ondo, ondo. Kopeta orain. Garbi, eta salbu mantendu dezagun. Burua martxan jarri barra dukaguta. Esaldi biurria badatoz. Joazen lehenbiziko antolatzera. Denbora. Digitalizazioak. Bai? Asko. Asko aldatu. Du. Bere kalitatea. Bere. Bere mundua. Mundua. Bere mundua eta kalitatea. Eta kalitatea hobetu du. Kalitatea hobetu du. Opa, mutilek! Osando! Hola, Harri! Bokalak orain! Harri, kopeta eta... Txikitu. Demora! Bigarren mundu gerran. Bigarren mundu gerran.
propaganda. Propaganda, zabaltzeko. Tresna izan zen. Pozera. Hau, pasuet! Burutik kendu zuen dena bil. Elkarlanien, ondo. Lehen jarri duzuna hotxa. Elkartien! Hola, kompetari. Ja, eske, izan da, intxaurrek da bizek. Kompetok. Arroz dute, elkartien, batzen gara. Ba. Bai edana, Hombre, bai ero dana. Intxaurra buskatu bai, baina, kontuz. Burua ere, ondo trebatuta. Hiruaren abator, denbora. Berrogei. Ez? Euskarazkoek. Euskarazkoek. Berrogei. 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 Urteren. Bueltan. Dituzte. Eta? Eta orokorrak espezializatua daude. Espezializatua daude, baina... Hau pasuet! Erakustaldia, mutilek, erto? Doktore, oso. Harik eta boro bilduko bagenu. Denak asmatze behituzte, ospatuko dugu irurako karpan... Dileiarekin bezala. Ados? Altxa... Dantza egin nahi duzen. Edo eskua, eskua ipakarri ikusten dira. Horria. Eskuek. Ados? Bai. Publikoa zei daugazue? Bai. Bokalak! Labe. Biok prest. Denbora. En eskerra... Ez da, Askoren. Askoren irazargailua da. Gaztean. Ez da, ga? Goizetan. Eta? Besteen. Beste. Sorkuntza. Ez, aurruti bokala? Beste askorentzat. Askorentzat. Tuk laguna. Logelan. Nungo laguna? Ai! Astima! Esa berba hona da, gainera, ez dugu esango. Iru, bai, iru oso ondo dago, iru laro gaita mar, Josu Nas, digitalizazioak asko aldatu du bere mundua eta kalitatea hobetu du, bigarren mundu gerran propaganda zabaltzeko tresna izan zen, euskarazkoek 40 urteren bueltan dituzte, eta orokorrak eta espezializatuak daude. Zeri buruzari gara? Irratia. Irratiari buruz, ikus dezagun. Osa ondo! Ondo! Itxan! Oina, lerto. Askorentzat irazargailu eta askorentzat autoan. Autoan, lagun. Autoko laguna. Bixe falta izagulako. Lagun, bi aldetan komodina. Eta... Soka iraulita dago. Ainoak eta Arantzak 140 puntuta komodina. Josuk eta Unaxek 450 puntuta komodina. Bagutzia daukagu, prezioz eretatzen den azken lehian, azken aurrekoan esango dugu, gerozako daukaguta, sokatik eragoaz. Ainoaren zarzeuekin, hasiko gara. Komoina horre ere bilgarri, zegoen nahizu genien, eta ia txukun-txukun, denporari galdu barik, asmatze ditugun. Azteko prest? Bai. Mozen denpora. Nola du izena Italiako presidentea biziden jauregiak? Kirinale, nortzuek esan zuten bat denontzat eta denok bat entzat? Mosketeroak. Bai, D'Artagnan eta hiru mosketariak esan da. Josu Nas, denpora. Zein da Donostiako udalak ematen duen sari nagusiaren izena? Ontxa. Urrezko danborra. Euskal Herriko zein talde ekologistaren ikurra da eguzkia? Paso. Eguzki, 8000-tik gorako zenbat mendi daude munduan? Malau. Oso no. Estarik ez. Tartean, zorteak ere laguntzen duelago. Zapaso doño, askotan, erantzuna botatzea ere lagungarria da. Animo neskak, eutxigo jari. Neska, guazen denpora. Amerikako estatu batuetako zein hiritan jokatuko dira 2028ko Olimpiar Jokoak? New Yorken. Los Angeles, zer ziren Beethoven, Mozart eta Brahms? Musikariak. Bai, kompozitoreak. Musikagileak, pianistak, kasu honetan? Sonak, denak ere... Sekulako aldea, momentuz markagailuan, ez dago ezer erabakita, eta komoinak erabilgarri daude. Mutilek, denpora. Zein da munduko egitura bizidun handiena? Balea. Koralesko arrezif handia. Zein anarkista nafarri buruzko filma egin du Netflixek? Paso. Luzio Urtubia. Bukatu ezaera zarra. Ogi gogorrari agin? Zorrotza. Osondo? Intxaur gogorrari, kopeta. Gorra. Nolakoa? Kopeta gorra. Sondo, geratu da denbora. Eino Arantza, eutxigo jari eta komodinari ere bai. Neskak denpora, zein musikataldek egindu sorioneku aurkikuntzari buruzkoa besti bat? Belakok. Bulego taldeak. Zein bat puntu jasotzen ditu futbol talde bakoitzak partida berdinketan bukatu bada? Bana. Osondo? Bana. Bat, bana.
Guazen mutilek, denpara. Zein egur mota da egokiena kaikuak egiteko? Pinuna. Urkia, zein jaurerri ezagun dago Nafarroko Bertizaran udalerrian? Paso. Bertiz, Errusiako zein hiri zeharkatzen du Neba ibaiak? San Petersburgo. Oso ondo. Ondo, unax. Konstantzio geta horretu zen. Berroi segundo. Markagailotan aldea nabarmen oraindik ere. Ainhoa Arantza, akatsik ezin egin. Neskak, denpora. Nola du izena Guazen gertatzen den udalekuetako tokiak? Komodina. Basakabi. Ondo erabilita? Ez damurik izan, 35 segundo horretik. Eta puntu gehiago galtze baino, hobe delako, demora geratzea. Josu Unax, zuek ere beste hainbeste egiteko aukera daukazue. Denpora. Zein elkartetako ordezkari izan zen Ebede Bonafini, argentinarra? Komodina. Maiatza plazako amak. Zondo erabilita zuek ere, minutu erdia, aurretik, ia 100 puntuko aldea, baina ez dago ez zer erabakita, eh? Baina Arantza, eutxe puntuei. Neskak denpara, zein organoren bidez hartzen dute arnaz arrainek? Brankiak. Osondo, sakatzak, bale. Josunaz, denpora, zein mugimendu sortu zen soldadutzaren kontra? Insumisioa. Osondo? Aino Arantza, neskak, segun denpora, denpora. Zer erretzen ageri da Che Guevara bere argazki ezagunetan? Bandera bat. Burua, Bizkaiko zein herritakoa zen Zarama punk rock taldea? Bilbo. Santurtzi, Europako zein herrialdetan jaiotakoa da Bjork, abeslaria? Suedien. Islandia, Nafarroko zein herri esaten diote Venezia txikia? Lesaka. Osondo. Eta bukatu da sokati da, baina zuzen emandako erantzun batekin. Osondo, Ainhoak eta Arantzak, 75 puntu Josuk eta Unaxek, 75! Amaitu dugu erakusten ze kalitate daukagun. Ondo, neskak zemuz? Ondo. Ondo. Ondo? Bai, bai. Ezin, aurre egin? Bai, bueno. Baina gara garionak, eh? Ondo, bogor, bogor. Gaztia, gaztia. Gua freskuo. Hemen ez dut. Urrengo biluzera arte neskak utxik egin barik, eh? Oigo, tenen. Gorda, hau! Eldu zirenetik besterik ez dut egin. Egurra eman eta finalera iritsi. Finalean dira berriz ere, Josu Pin eta DJ Naza! izan artistikoak, leyenda bat sortzen ari garelako hemen, eh? Pozik ez da? Oso posto, oso posto. Normala, bukatu dugu sokatira 315 punturekin. Horiek euro bilakatu eta aurrekoi gehituta. 542 euro irabazi ditugu. Bi egunetan, eh? Gutxi, ez da gutxi. Hori jazuena da. Eta saria areagotu liteke gaur zakuan jokoa maititugu 2,281 euro! Baneukan nik gogue hau galdetzeko zuri Josu, eta ez dut topa denporarik orain arte. Zaman aurtzezu? Ba, baldaro gaita, amabi, inguru hortan bai. Uau! Ondo, bitu, unaz, zutani, antizekaran abe, euren alguen? Ahi, esango nuke, txiki-txiki uste ditu, nire bitzen. Ba... Pinponerako... Makurtu egin behar? Bai, makurtu behar bai. Dinot, kontuek atalateko, Josu izemetro bi, baulako bost, tamar... Venga, finalera goaz. Zakuare bila. Ulertuta, ez da? Bai, zorkore muak. Amar metrora artekoa, hogeita mar metrora artekoa, hogeita mar metrotik gora. Zuaitzekin egingo dugu jolaz. Ondoren zazpi zuaitz agertuko dira. Gure baso eta mendietan dauden zuaitz hauek zenbaterainoko garaiera. Izan dezaketen, adierazi beharko didazue. Zorte hon. Gaztain ondoa. Osa, ez da gaztaino da? Ez baino... Amar metro asko. Amar metro... Amar metro asko. Bai, bai. Txe, ez esan oken baino. Nik amar metro arte jarri benin. Punta... Bai, gaztaino da, bai. Amar metro, amar metro. Bai, eskeberez, ez di... Ez baino... Ez eska, amar metro asko, eh? Ba, oita, amar metro. Amar metro arteko. Pikondoa. Pikondoa. Amar metro arte. Hoi, pikondoa, bai. Pikondoa garbi. Seguro. Piko, ni pikondoa, bai. Txiki, pikondoa. Gaztaino hondo igual. Galdatuko dira. Urrango arbola, intxaurrondoa.
Itxaurrondoa. Amar metrora artekoa, tarte horretan, ogeita marrera artekoa. Ogeita izan manera ustez. Bale. Zer, bai, eta igual gaztaino ondo are gaizki bukiko dut, eta igual ogeita mar urtean. Ez bai, ogeita mar metrora. Bai, bai, bai. Uiu, kanbiatu, beste. Bai, harri aldean. Ametza? Nik ezagit. Moi altu da, lasa honuk. Oso. Bai. Ogeita mar metrotik gora. Ondi nadak, eh? Ja. Ondi nahizatea. Zinska bat ematek izan marko goita mar metrotik gora. Bai, hau laugarna. Bai, ez da. Jarri goita mar metrotik gora. Hazen, venga, goita mar bit. Ez dios, ah, bai. Olibondoa. Hau txikitu, eh? Bai, hau txikitu. Hau, ja, mar metro arteko izan ba. Itxoin da, jartze bai olibondoa goita mar metro arteko, eta kanbioin gaztaino ondo da zen, eh? No, kanbioa bakarra moitzu zu. Bakarra, ah, ez da, bakarra kanbiatzea. Ah, bale, bale, bale. Olibondoa. Bai, vale, mar metro arte. Ni daukete nabintza txikia. Bai, txiki, txiki. Bai, ni daukete txikia. Bai, kiston bitxo eta gaztaino ondo aldatu gano kebe. Aritza. Haundi ez da. Aritza haundi da. Ogoita mar metro artekoa hortik gora. Zer zan ogoita mar metro artekoa izangoa. Ez da? Ngei egi... Ez da egite, eh? Ez que bat eman. Gigoa izatazuk, igual aritza. Ogoita mar metro, ja, ja. Igual haundi goa da, eh? Pasan... Haundi kero, bai, gora, gora, gora. Azken, zuaitza, izteia. Oso hundiekoi. Zagit, ez gire, etortzen, burua. Hau esan, matxo berda ez dakit. Zeia. Eta jartza egizia, dago gaztain hundu aldatuta, hola, nahiko zergatzek. Hortxe, hori? Hori igual du egizan, eh? Banatzea, simetriko ez dakit izan harri. Ez, ez, ez. Zau, trampa egitea juteia. A ber, ea. Negarreko nun hemen, hor? Bitako maten. Ni ondigo esan nire. Bale, bajarri, ba, ondigo batuta. Beste ma faiatuko, ez goi ezpada. Jarri ditugu. Ai. Zuaitzak. Har, suelta. Ia dagozkien lekuan, kokatu ditugun. Intxaurrondoa. Tarteko eremu horretan. Tope hogeita mar horretan jarri dugu. Ai, ai. Zuzena da? Bai, horixe, bi metrotako diametroa ardezaken enbor lodia du, hogeita hamar metro gara izan daiteken zuaitza da. Olibondoa. Hamar metrora artekoa gehienez, bai? Pikondoa? Biak zuzen, olibondoa, lau hamar metro bitartekoa, eta hiru hamar metro luzeko zuaitz txikia berriz, pikondoa. Aritza. Gernikeko arbolia. Hogeita mar metrotik. Gorakoa dela jarri dugu. Aritzak hartu alditu. Hogeita mar metrotik. Gora? Oso ondo. Bai. Rukakia. Bai. Bai. Ba, gaztaino ondoa jarriko dugu, hogeita mar metro arteko. Bai, gaztaino ondoa hemen erdin jarriko dugu. Gaztaino ondoa aldatuko dugu. Mentxe, bai. Amar metro erartekoa daukagu, eta hogeita amar metro erartekoa dela esango dugu. Hogeita amar metrotik gora. Zuzena da? Ondo, berrogeita amar metro orainoko zuaitza izan daitekelako bai gorria, bai izei zuria ere. Iratiko bazoan, esate baterako. Gaztaino ondo aldatu dugu. Bai. Amartiko hogeita amarrera ekarri dugu. Bai, bai. Zer gaitik? Zta, baina olibondokin da konpara ja, bai. Gaztaino ondoa gau dugu. Amdina izatea, ez di iguala hogeita amar metro aino itxiko, baina amartik pasako lirak. Baso zabalen, bai, altu izateu. Bai. Gaztaino ondo ederrik, alegia inguruan, seguru baiet. Bai, bai, badare bai, bai, batzu bai. Badare. Bai. Arbola ederra. Bai, bai, frutu ere bai. Ah, oxa. Frutu ere bai, nago daia bai, bai. Zalien nahi, gaztaino zalien. Hogeita mar metrora artekoa tartean, kokatu dugu. Bai. Bira gaude, eh, mutilek? Abos ondo du, eh? Bai, bai. Gaztaino ondoa zuzena da? Hogeita mar metro di gora! Gora! Gaztaino ondoa! Bai! Ametza geneukan tarteko ere joan. Oso ondo! Eze bien bor! Oso eta unax, eta ze fruitu ederre maten ari diren, bostean dara nogeita bi euro dagoeneko pilatuta dituzu eta, beste saio bat elkarrekin, placer gutxea bigote! Eee!